lehenko demoretan, gizakiei jakinazi ezin zaien misterioa. Orain espirituaren bitartez, haren apostolu santu eta profetei agertuak izan zaien bezala. Jesus Kristoren horren berriaren kide direla alegia azterretan ere. Berriaren bidez, gorputz beraren eta agintzari beraren odioan kide. Jaunak esana. Leku hortan, ez
Sinistra dut, Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, Katolik bakarena, haragiaren bizkuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun gure eskari mundu guztiko herriak segide gaitezela.
berak saldu zutenean eta bere gogoz burutzen zikola ogia hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik aurrere gorputza datak zuentzat eman dena. Era berean afalondoan karizaturik berriz eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik aurrere odorak karizatatak itun berri eta betiko horren ondola zuentzat eta askorentzat bekatuak markatzeko isu dena. Eriztune hau nire horregarri.
egin izan motoruz.